Aitor, una zure puntuak. Aste burua usu, laburregia da. Tartean bertsu saio, bat dut behar bada. Kantuz ateratzen naiz gustora, plazara, eta saio ondotik zurekin bestara. Astelehena beti da egun gogorra. Bilbora joatea, urrats derrigorra. Ikasketetan badut sekulako zorra, baina osteguna da asteko altxorra. Hau duzu Aitor, bi bertso nahi duzun neurri eta doinuan osatzeko gaia. Telefonoa jota jo ari zauzu, ez duzu erantzuten. Ospitalera eraman dute, zortziek jota gutxira. Alaba aurdun, senarra ondoan, ni urrutitik begira. Lehen arazoak asiak ziren, kontrakzioen arira. Epidurara eman diote, horra hor bere segida. Eldu bedi urrutira, eldu bedi urrutira. Telefonoa amaika aldiz, jo eta jokari da. Gau luze hontan telefonotik, berri txarrak heldu dira. Gau luze hontan telefonotik, berri txarrak heldu dira. Drin-drin hotxekin berriro ere, jotzen hor zaigun asia, erditzea zail izaten baita, barnea dut nahasia. Gogoratu dut ene alaba, nola dudan ongiazia, baina tamalez nola erditu, enion irakatsia, poza edo desgrazia, poza edo desgrazia. Telefonotik semeak dio, egin zira amatxia. Goizeko 6ak jo dute eta
sortu da alabatxia. Goizeko 6ak jo dute eta sortu da alabatxia.